Bueno, kanta klasikoak ere jotze ginoan, garai hartan, eta haien adibide bat da Danza húngara número 5 de Brahms. Brahmsen, bosgarren dantza hungariarra. Behin, despedida baten, lankide batek esan zidan, aizu Jokin, eskerreko eskuekin zer egiten dezu? Ni harrituta ekatu nintzen, nik uste nun jendeak bazakila zer egiten den eskuinekin eta zer eskerrakin, gaur pixkat esplikatuko izuet, bazpare. Eskuinekin, normalian, melodia. Eta eskerrakin, akompainamentua, bajoak eta akordeak. Horiek dira akordearen parte printzipalenak, eskuina eta eskerra. Tartean dago auskua. Auskuak zertako balio du? Pentsatuko zuen, indar gehiago edo gutxillo emateko. Bai, adibidez. Baina, auskoa da oso importantea. Auskoak konektatzen du akordeoilarekin eta oso lagungarria da transmititzeko akordeoilarian sentsazioak. Adibidez, 3 nota berdinoik muy diferente da. Nik hor ematen jot indar gehiago nota bat zoidi, beste zoidi, horrekin egiten da espresibidadea. Eta nik sentitzen detenak gaur akordeakin, nahi dut zoidi transmititzia. Aber lortzen deten.